Bueno, ba, gaur ikusi aldizan dugun bezala, Nafarroko gizarteko ba, sektore anitzak eta diferenteak bildu gara HTren aurkako deialdi herriko honetan, ez? Politikari profesionalek sinistarazi nahi digute ba, HTa ba, ja, eginda dagoela eta erabaki bakarra ezkiotik edo Gasteiztik joan berote den izango litzateke. Eta gu esaten duguna da, betikoten aldarrikatzen dugula, HT sautzailea dela, ez duela mugikortasunean laguntzen, ez dituela herriak saretzen edo kohesionatzen, eta beraz, logikoena dela betiko trenaren aldeko mezua egitea, eta ez infrastruktura sautzailea. Eskertu nahi dugu gaurko egunarekin ba, bertaratu diren guziei, eta demostratzen ari gara ba, Nafar gizartean benetan badagoela HTren aurkako mezu garbi bat. Herria bizi.